Euskal Herri guztian bezala edo agian gehiago, Elgoibarko gizarteak eboluzio azkarra bizi izan du azken 30 urteetan. Elgoibar garrenetik aurrera droga bigunak edo porroa izan ziren, eta ondoren agian beste herrietan baino azkarrago heroina. 81 garreneko udan iritsi zen kaballoa edo jakoa Elgoibarrera. Donostiatik zetorren hasieran, baina gero Elgoibartik bertatik zabaltzen zen inguruko herrietara. Urte hoietan Elgoibartar gazte guztiek izan zuten droga probatzeko aukera edo tentaziorik, modan zegoelako alde batetik eta trafikariek ere beren presioa egiten zutelako. Drogarentzat kondizio ezin hobeak zeuden, batetik oferta nahikoa, eta bestetik eboluzio kulturalak eta krisi ekonomikoak sortutako demanda egoera egokia. Kontuan izan behar da heroinaz aparte, Elgoibarren edade heldua duten bizilagunetarik erdiak, alkohola eta tabakoa proportzio altuan hartzen dituztela, eguneroko txikiteoan naiz asteburuetako iluntzetan. Ikerketek diotenez, 10 eta 30 bitarteko gazteen artean 120 porroa egunero erretzen dute. Hildakoak denak heroinazaleak zirenez, pentsaliteke denek jeringila berbera erabiltzeagatik gaitza elkarri kutsatu ziotela. Zer gertatzen da Elgoibarko botiketan? Saltzen aldira jeringilak, ala ez? Gaur egun heroina Bilbotik dator Elgoibarrera. Bilbon kokatzen da azkenaldian Euskal Herri gehienerako banaketa zentrua. Generalean edo beti herri barruan banatzen duena bera ere drogazalea izaten da. Beretzat behar duen dosia ordaintzeko 20.000 peseta inguru kostatzen zaion heroina gramoa berriz adulteratu eta zati txikitan papelinatan banatu eta saldu egiten du. Dosi txiki hauek 1.000, 2.000 edo 5.000 peseta inguruan saltzen dira. Mafiaren azken pieza hau trapitxeoa egiten duena, bera ere negozio, business, mobidaren esklabu bat izan ohi da. Drogaren munduan, trafikariak dira arazo honetako parterik nazkagarriena. Diruagatik besteen heriotza edo destrukzio morala eragiten dutenak. Plan honen arabera, Elgoibarko eskola guztietan, bai eskola mailan, bai institutu eta eskola profesional mailan, datorren kurtsutik hasita, ikasle guztiei drogari buruzko hitzaldiak edo ikastaldiak emango zaizkie. Gurasoekin ere berdin, dagoeneko hasita daude hitzaldi hauek. Ajipadeko psikologoek zuzendurik, gurasoak jabetu daitezen, beraiek ezagutu ez zuten arrisku sozial berri honetaz. Beraiek ezagutu ez zutena, baina beraien generazioak sortutako gizarteak berekin ekarri duen fenomenoa, droga. Gazteak beren aldetik beste hainbeste edo gehiago. Aspaldian Elgoibarko gaztetxean erabaki gogorrak hartu dituzte. Ez dute bertan drogarik hartzen uzten, ez da trafikatzen ere. Orain beren helburua trafikariak herritik botatzea da, eta gazteentzat, berentzat eta beren generaziokoentzat irtenbide berriak bilatzea.
Estadistikek diotenez, gaur egun sidaren birusa dutenen artean, 20-30 edo gehiagok denborarekin gaitza desarrollatu egingo dute eta hil egingo dira. Beraz, bai Elgoibarren eta bai beste toki guztietan, sidaren biktimak ugaldu egingo dira. Utz ditzagun hildakoak pakean eta ikus ditzagun problema honen arrazoiak, sustraizko arrazoiak. Zer gertatzen da gure gizartean hainbat gazte drogaren menpean erortzeko? Heroina sartu zenean, askok eta askok probatu bazuten ere, kontsumitzaile edota esklabu bihurtu zirenak 60 pertsona inguru izan ziren. Gaur egun hasierako haietarik 40 inguru daude Elgoibarren, kalean, heroina beraren menpean. Beste batzu ordukoan hasi ziren haietako batzu kanposantuan daude. Heroinaren bide beretik, Elgoibarrera heldutako beste gaitz batek eraman da, sidak. Mila 1960 inguruan iritsi zen desarrolloleik altuenera, bai arlo ekonomiko eta bai biztanlegoaren ugalketari dagokionez. Krisi orokorra iritsi zenean, beherakada ere azkarra jasan zuen Elgoibarrek. 1975etik aurrera, gainerako industria arloek bezala, makina erremintak krisi gogorra sufritu zuen eta berarekin Elgoibarko ekonomi osoak ere bai. Naizta teknologia aurreratuko industria izan Elgoibartarra, makineriaren monokultiboa izanik, krisia eta langabezia gogor apoderatu ziren ordura arte desarrolloaren aparretan atope bizi zen gizarte honetan. Ordurako Elgoibar asko azita zegoen, espekulazio eta desarrollismoaren hirigintza ero, itsu eta estuan erorita. Frankismoaren bukaera ere urte hoietakoa da, eta ondoren erradikalizazio ideologiko eta politikoa etorri zen Euskal Herrian, eta Elgoibarren ere bai noski. Kontestu honetan ez da zaila droga zein errez zabaldu zen ulertzea, kanpotik norbaitek eskaintzen zuelako eta eguneroko bizitzan droga legalak, alkohola eta tabakoa Elgoibarren eurrez zebiltzala kontuan izanik, Euskal Herriko hainbat tokitan bezalaxe. Lehenengo 75 garrenetik aurrera droga bigunak edo porroa izan ziren.
eta ondoren agian beste herrietan baino azkarrago heroina. 81 garreneko udan iritsi zen kaballoa edo jakoa Elgoibarrera. Donostiatik Zetorren hasieran, baina gero